Ongi etorri adiskide maiteok Eneagramara, giza pasioen mapa koloretsura. Gure gaurko gonbidatuak mandarina bat jan zuen Groenlandia gainean Taitirako bidean. Negu gorriak berria izateko anbizioarekin sortu zuen lagunekin batera eta orain dela 20 urte Willis Drummond taldea. Eszenatoki batera igotzen denean, elkar trukaketa pilatzen du. Eta horixe bera egiteragoaz orain, gure saio honetan ideiak, emozioak eta jokaerak elkartrukatu. Gaur, Eneagraman, Jurgi Ekiza. Jurgi Ekiza, ongi etorri Eneagramara. Egunon, hasiak asko gomitagatik. Ze modu zaude? Ondo. Ondo, bai? Gustora, etorri zara? Bai. Beldurri gabe? Gozoan, ondo jarrita. Bai, ikusten zaitut. Hemen eroso egotea da prioritatea, bai? Aizu, esan didate, txoritxo batek esan dit, oso persona espirituala zarela. Baduzula beste zera horrekin kontakturik edo. Ez dakite Eneagramaz ere baote zenekien, ona etorri aurretik? Eneagramaz gutxi, egateko entzun nuen, ez nintzen bat ere sartu honetan. Gero espirituala, irakurritut liburu bastante, eta esango dugu beti izan ezela ongi izate edo obe izate gogo batekin, eta beraz, horren egiteko behar da, bai gorputza lan dugunan baita ere burua, eta hortarako. Etengabeko bilaketa bat, ezta? Bai, zutia, gustatzen zait, saiatzea persona obe bate izatea, eta presone gehiagirik gabe ere, ez da, gustatzen zait, nire buruaren gainean lan egitea. Bai. Oso ondo, baina horretarako da ere Eneagrama. Beraz, toki honean erori zara, esango dizut. Rockaren munduan egin zara ospetsu, zure talde Willis Drummond taldearekin. Gaur egun dena den rocka ez da musikarik mainstreamena, ez? Beste musika batzuk etorri dira eta gailendu egin dira, musika urbanoa, incluso musika latinoa. Hala ere, rocka egitea zer da erresistentzia modu bat gaur egun horrela ikus daiteke? Baita ez dakitia egiten da, guk uste dut beti identifikatu dugula rock musika pixkat gaztetasunarekin, eta azken fian ez da gure beranaldiko zerbait, beraz gu gazti ginenean, uste dut gurekin sartzen nahi da musika hori, eta ez da arazo bat ere, zentan musika ez da bakri gaztentzat egina, beraz azken finean, uste dut beranaldi bakoitzak entzuten du igual bere gauza, eta hortik ez dut arazo ikusten. Gainera, niregatik rocka estilo musikal bat baino gehiago da, ez da pixkat hori pasioarekin egiteko gauzak egiteko manera bat, edo? Eta beraz hori aplikatzen duzu edo zain estilo musikalean ere. Beraz, uste dut, gaur egun badira talde batzu japalariak edo elektroa egiten dutena, eta zure aski punkiagoak dira talde rockero bat baino gehiago. Beraz, azken finean, uste dut gero dira hori, aktitud hori, ez jajera historio bat. Zure rockeroa zara, zure bizitzako arlo guztietan? Egiagateko ez dut dere burua bat ere horrela definitzen. Basi ginen taldearekin gitarra elektrika jotzen eta hori, nire bakarkako proiektuan gehiago dutzen dut akustikoa eta baina ez dut hori jokaren inguruan dagoen irudikatze guzi hori ez dut sobera, ez dut txekuren izan horako txuparik eta ez da... Eta gaueko bizitza egian arriskutsua. Izan animareko pestazara izan naiz luzaz, orain gutxiago, baina ez naiz txekuren izan horako gausori bat, ez naiz niko etxart bat, deitzen daituna goizeko lauetan, eta gero ezin duzula japatu bat txaldeko biak arte, ez? Horako ez naiz. Eta ez zara inoiz izan, edo bai? Baita, ez dut ez, nik ustut hori taldearekin gurekin barentzat nahiko zaila zen eta jotzen genitun kontzertu asko, eta beraz, asteburutan bagenuen olako jok ritmo bat, baina astean zehar, naiz eta ez izan betiko lan bat eta ondoan hori, bala ere ordutegiak hori nik nahiko beti normalak esan ditut, eta gustatu beti izan zaitu hori geratzea pixkat nire inguruan den jendearekin bat egitea, ez eta olako desfase batean beti. Aipatu duzu, bakarkakoan ere bazabiltza, Willis Drummond pixka bat albo batera utzita, edo ez dakit ja betiko utzita, hori agian suspensean. Ez dakik oraindik. Inork ez daki, ikusiko dugu, ez da? Baina orain bai, bakarka zabiltza, bide intimistago bat, zeu eta zeure gitarra, nolako trantsizioa izan da? Nolakoa izan da pauso hori ematea, edo ikastea orain bakarrik nago, biluzik, metaforikoki biluzik, eszenatoki honetan. Justu hau izan zen, nire obe sentitzeko bide horretan, nire bizitosuan eraman dudana, etapa oso importantea, gertatu zen
justuki gure zomonekin lehen deskantso bat hartu genuelako dola 10 urte, horre jakin gabe zenbat demora eginen genuen eta hori. Eta gara jartan uste nuen, nik musika utziko nola, errean nintzen, aski nuen. Hori, musika erabat utziko zen. Bai, banon gogoa ez bezabait egiteko, ezagit. Banon gero beti kontatzut hori bisioak ezela horrela kentzen ez. Eta atxera sartu eta hasi nintzen ordinak eroan nituen maketa batzu, idea batzu lan zen. Eta horrela egin nuen ere lehen biziko diska. Eta diska hori aurkezteko horrela baki nuen, beste tale bat montatzea baino, atxematea manera bat jotzeko bakarrik zaratuki hainean. Eta oso poeta izan zen, lehenik kontzertu mota oso esberdina baita, jendearekin oso horbil eta oso intimista, eta gainera proiektu txiki-txikia da, eta beraz proiektu honekin hasi nintzen bilak antolatzen, bakarrik noa fogoarekin, eta beraz behartu nahu ere, piskat jendearekin, antolatzaileekin, teknikariekin, eta baita ere publikoko eta jendearekin orokorrean gehiago trukatzea. Azken finean talde batekin zaudenean, bali bada taldean norbait piskatena erresagoki egiten dola lan hori, askotan bere baten da. Eta gero management batekin ero egiten duzunean lan, ere, hauek dira beti harremanetan besteekin. Eta hori gustatu ziren azken finean, nire buruari ere frogatzea banuela gaitasun hori, eta azken finean asko zube pasatzen da ere gauzak zuzenean erabanez. Eta ona zara, olako erlazio personalekin erraza zaizkizu, edo ikasten ari zara? Ikasten ari naiz beti, eta ikasilut asko egitean, ez? Ogoi urte, 25 urte izan arte, oso kostatzen zaren pia bat. Benetan... Oso barnera begira zen. Bai, eta hori olako gomita bat ez nuke hartuko zen gai sentituko jende baitekin egote hola binaka. Gustatzen zen asko taldean ibiltzea, edo egitea elkarrezta bat asko baginen, hola, ez dakit bakotzak hitz egiten nahi duenean eta hori, nolako zabait formala nun zinez jendea zurekin ari den, ez neken egiten. Eta eguneroko bizitzan ere ez, oso manangero ikasten da. Azken finean komedia hori ikasten da, eta gero... Rol desberdinak ikasten ditugu. Bai, hori da, azken finean hori baizik ez da. Gero gauza da egolan ez edortzea ez bilakatzea egol hori, bai, ez dakit, ez duzu deus galtzen saiatuz edo zen ahemana ongi pasatzea saiatzen zirenean, ez? Nik hori udala lehen helburua. Norbaitekin baimada hageman bat sortzen bada, edo zemotakoa, ona izan da dira. Gero, badugu denbora, gero, badugu samurtu, astapen batean, base bezala hartzea, edo zenekin beti ondo pasatzen dela, eta hori marxan ipini behar. Hori ere bada eneagrama gure saioko helburua. Zenbakia topatzea bai, baina zer baino lehen, gustora egotea, eroso egotea, eta, pentsatzea, zerbaitetarako balio izan duela hartu eman labur honek. Baionarra zara, iparraldeari apur bat bizkarra eman da bizikara egualdean, hori ala da. Zuzara, de hecho, iparraldetik datorren lehenengo gomidatua. Bai. Eta baduzu, esango nuke, rol horietaz aritu gara, baduzuzuk ere rol hori, agian zubilan egitearena, iparraldea eta egualdearen artekoa. Sentitzen duzu rol hori, bete behar hori? Zubia egitea ez dakit, bai, guk taldearekin, bat ez ere, ez da hori egin genuen taldearekin lan gehiena, naturalki egin genuen, guk egia da, zuraski, iparaldeko euskarazko talde bat bezala, piskat evidentea zen, hori, egon behar ginela ere egualdean eta hori. Lan bai guk, hori, kasiko goi urtez, muga hori zarkatu dugu, kasik astero, ez beraz, zen gehiago existen guretako. Kobida garaian, etxizutenean, hartu ginen, azken finan, nola useatu ginen pasatzeko hori, eta egiagateko, eta iduitzen zait, ez bakri gure kasuan, orokorrean gizartean, kobidatik muga hori nahiko berriz etxi dela. Zurrunagoa bihurtu dela. Bai, eta bakoitzak egiten duela bere lujaldean, zubi hauek pixkat ahuldu dira, iduitzen zait. Berrera ikitzeko ordua, agian ez? Agian, bai. Berrera ikitzeko ordua. Jonarra esan dugu, baina Taitin ere bolada luzeak ematen omen dituzu. Nola da, bertan munduko beste puntan bizitzea bapatean? Bueno, eduzen lekutan bezala badira alde honak eta alde txarrak, ez dakitzak konta, beti zaila da lujalde bat, eta ez nahiz anguan ibizi nahiz oran ezbenka, beste eksperientzia bat da. Ni beti gustatu izan zait eksperientziak bizitzea, hor da eksperientzia bat, saiatzea hori egitea urtaren erdia edo gutxi gora bera bat eta bestean. Gero ere, ez da beti erresa, azken finan, zaudenean erdiz leku batean eta erdiz bestean, ez zaude ere ez batean ez bestean, ez? Eta beraz, batzutan modu txentzazioa ere, hemen ere Euskal Herrian, piskat, sustrae galdu ez, banan bai piskat lotura batzu agultzen dira, edo normal da, azken finan ezin zira bilekutan egon momentu berean. Eta sortze lanari begira, inspiratzailea zaizu leku aldaketa,
Arazoaz eta askeago sentitzen zara, agian, edo ona bueltatuta inspirazio berriak? Bai, hori, han izan egin dut, sortu dut askota hori, ez dakit han izateagatik, edo simpliki behar nuelako, hori zaila da jakitea, dakidana, da han bizitza soziala askoz pobreagoa dut, eta beraz bai, lan kopuru, lan ordu, askoz gehiago, pasatzen ditutzen, eta azken finan ez zaudai beti moztua telefonuarekin, ez dakitze, eta bisita bat, eta kafe bat zakin nun, eta azken finan hemen daukaguna, eta hau da gure xantza, da kriston bizitza daukagura soziala, eta manan bai behar dituzunean dolako fase bat zuzinez lan egiteko eta barneratzeko, batzutan kanpoan egotea hon egiten du. Ni joango nintzateke, eta ikira, gombidatu nahi banauzu, ni prest. Ongito gezira. Ze ordu aldea dago? Ze ordu da? 12 ordu aldak eta kontrarioa. Bai, erabat, kanpo gure, beste mundu batean egotea bezalakoa, ez? Planetaren beste aldea da, eta zinez, gainera hori Pasifiko erdian, beraz da, zaude galduta, bai, beste mundu bat. Tentagarria egiten zaite. Bolada baterako bintzat, bai. Hori da. Eta konta idazu pixka bat musikarekiko zure zaletasuna. Nondik datorren, ja txikitatik, familian topatu zenuen txoko bat zaletasunari garatzeko, haiek gurasoek edo familiak eman zizun? Esateko, ez ditate hauek deus pasatu bereziki hola, nera aita hasi zen berandu hori koro batean kantatzen, bezpatza batean kantatzen, oso berandu hori jubilazio hartu zuen, beraz txikitan esen batero hori egiten, eta ezen, nire familian ezen musikaririk, nuen bai apez bat nahiko famatua zena hori, narbait zapeza idatzi dituenak liburuak euskal jaren historiari buruz da hori. Eta berak bai kompusatu zituen ere mesako kanta batzu, eta organoa bazen, eta beraz, hau zen bizkat gure familiako musikari bakar, ez beraz ezen soberan ere du bateetako, bai hori bazen. Gero musika zale nintzen batez ere. Gero ez naiz musikaria ni erran dut ez dakit musika, ez dut sekuran ikasi autodidakta naiz egiten dudan guzian, bai gitarran, bai hotxan, bai orain grabatzen etu nik kantakta hori, eta dena ikasi dutola nik neok, beraz ez dut nire burua musikari bat bezala sobera orkestu, ez? Baina erran dut sortzaile bat naiz, gustatzen zaila da sortzea, eta gustatzen zait ikastea, beraz hori egiten dut. Eta etxean topatu zenuen babesa, edo... Esateko, ez dira sekuran nire kontra joan, ez ditate deus debekatu, baina izan da bide bat egin duzuna. Eta esaten duena hori nola gaztetan eta egintzen bat ere gain sentitzen nuena edo pentsatzen nuena pixkat esprimitzeko eta adierazteko eta hitz egiteko. Azken finean... Hortik topatu zenuen, nire buruan egiten duen nire bidea, ez? Azken finean hori egingo dut eta inori esan gabe, eta genera hori zure burua babesten duzu, eta ez baduzu lortzen, ez duzu inori esan nahi dut hori egin, eta nahi dut musikari famatu bat bilakatu. Esaten baduzu norbaitit ez duzu lortzen, pixkat hori lotxatzen zira duzua lortu, ez? Egiten duzunean deus esan gabe, esatzen ziren deus esan gabe, eta gero ondo ateratzen bada, perfecto. Eta beraz, ez dut burua zen musikari famatua izatea, baina bai nire bidea egitea, eta ezin zen hausartzen jendeari azaltzea, zer egin nahi nuen da hori, baina bai banekien, ez dakit, musika maitatu izan dut beti, musika zailan nintzen, eta gero izan da talde bat oso importantea hori Nirvana taldearekin, horrek justuki hauek erakutsi zidaterako autodidakta esanik eta gaizki joz eta posible zera kriston musika egitea, eta beraz horrek gogoa eman zidan, eta gero beti kontatzen dut hori, bai negoriakek eman zidara gogoa bai euskara berrizik esteko alde batetik, eta baita ere zinez musikaz bizitzeko edo musika egiteko nagusiken ere bizitzan. Azken fian ezen hola jentebilitate histori bat, baizik eta gogo bat, denbora pila bat izatea musika egiteko. Eta hortik hasi nintzen zinez musika tale bat montatzen, eta gogo honekin hori egitea bizitzan. Eta horretaz galdetu behar nizun, Willis Drummondekin 20 urteko edo gehiago agian ibilbide oparoa, hainbat diska, kontzertu, 11 kontzertu, baina beteta geratzen da negu gorriak berria izatearen ametsori? Non geratu da ametsori? Hori ezin da, sekuran gertatu olako talde bat. Negorriak bat da, ez da? Eta errepika ezina? Ezin da, eta genera bai musikalki, bai sozialki, bai garaiak aldatu dira asko, eta ez da... Eta talenturen aldetik eroseski izango da zerbait, eta lortu behute merezi dutela seinalea da, beraz hola da. Uste dut,
hori ikasten da demurarekin ez, eta pixkat lan hori egiten zuen zure buruaren gainean, eta pixkat gauzak espiritualagoak pentsatzen hasten zirenean hori, bai, konparaketa ez da sekura duna, ez? Beraz, ondo da eredu batzu, gauza batzu izatea hola pixkat... Momentuko auspoa izan ziren? Eta berba gogo emateko hasteko edo, baina gero hori biti konpatzen honik mendiarekin, azken finean ibiltzen zarenean hori txontxoga behiratzea laguntzen bazaitu, ondo, ez bazaitu laguntzen zen, eta ugunegi badadu, ez pentsatu hortan, eta segidu ibiltzen, eta zurea egiten duzu, eta azken finean ez da... Oso bat bestearen atzean, eta aurrera. Simpleki, eta beraz, zut hortan da. Eskertzen da olako zaikzatea, bat ezen nera bezirenean, ematen zupsa gogo bat zerbait egiteko, baina gero jakin behar da ere ez obsesiboa edo obsesionala bilakatzen. Hori izan da nire azken urtetako borroka handiena, eta bat ez ere musikaria edo sortzailea zirenean, hasten zirean zerbait hori pixkat pasio askorekin, eta beraz gauzak erreski pasiotik obsesiora pasatzen dira, eta urteekin ikasi dudala hori distentzia hori hartzen, eta... Pasio ez patologiko bat. Hori da, ez da gaixotu behar zure pasioaren aldeaz, hori edo zen arremanetan bezala ez, azken finean, mine egiten badu, ez da maitasuna ez. Ez da bakarri musika, Negu Gorriaken inspirazioa esan duzu, euskararekiko ere lotura bat sentitu zenuen, Negu Gorriak imitatu edo inspirazio iturri hartuta. Lan hori ere egin du Negu Gorriak taldeak. Euskararen... Hori pia bat. Nire kasuan bereziki zen, nik hori askotan kontatu, nik Euskara amak transmititu zidan, eta gero galdu nuen, eta beraz berriz ikasi dut ekaren bidez, eta egia da, naiz eta uste dut gogo hori piztu zitzaidala Negu Gorriak ezagutu mailo lehen, Negu Gorriak bezalako talde batek, eta batez jakiteak inigo eta Ferminek ikasi zutela Euskara hauek ere, eta hori egin zutela, eman zidan gogoa berdin egiteko, ez, beraz hori izan zen, usut, hori Ferenu Guruza eta Negu Gorriak orokorrean hauek, bederen iparaldean izan dutela olako influenzia asko, eta jende asko ekarri dutela edo gubildu dutela Euskarara, Euskaldun sentitzeari olako identifikazio bati, eta uste dut oso importanta izan dela, eta sozialki asko ezberdina zegoen, izan da urratx bizki importantean. Eta sentitzen duzu Willis Drummondekin atzeko gauzaren bat gertatu aldela? Astuko ez, jakin bada. Iparraldeko gaztetxo talderen bat egongo da hortik Willis Drummond. Izango dira musikari batzu maitatu dutena, eta gero hori bizkat influenziatu dugun, oso gutxi, eta ez da, ezin dira goza komparatu, Willis Drummond goi urte ditugu, eta gira horrenik talde txiki bat, egiten dugu gure gera, gure aretoak, gure bilak egiten dugu, montatzen ditugulako, eta hori gogoa dugulako justuki eksperientziak bizitzeko, baina ez gira, ez da beste liga batean gaude, ez da lazorik hori ikasi behar da onartzen ere, eta hola da. Zuk baduzu beste artekiko zaletasuna ere, ez? Behintzat lan egin izan duzu beste artistekin, adibidez, zinemarako musika kantak egin izan dituzu. Bai. David Pérez Añudoren 2 filmetan parte hartu duzu, okerez banago. Orain dela gutxi Jon Miranderen poema bati musika jarri diozu. Baduzu beste artekiko zaletasuna edo praktikatzen duzu beste arte disiplinaren bat musikaz gain? Gustatzen zai pixkat denetarik unkitza, baina ez dut praktikatzen ez da. Hori ere ezin dut, ez dut nire burua musikari bezala orkestral, beraz artista bezala eta gutxiago, ez? Bai hor badakit bakarrako diska berriarekin hor eramandola prozesua nik dena sortzea, nik dena grabatzea sortzea, eta beraz hori gustatzen zait asko pixkat, eta hori niretzatele artea da, soinuaren artea hori grabatzean asketak eta hori beste teknika bada, hori badazinez ekoiztearen rola hori asko gustatzen zait, hori sorkuntza zabait dela, eta gero hori ere bururaino eraman dut, eta diseinua ere nik egin dut, beraz, eta usatu nez bederen nik egiten, eta beraz hori ere gustatzen zaitan hitz. Denbora behar izan dut hori onartzeko, baina bai, hasi zen batez ere taldearekin hori kartelak hori egin behar zirenean. Hori zuk egiten zenituen. Askotan, astepenean astentzia eskatzen hor baiti, gero kontzertu pila behar dituzunean, eta astapenean bizkat hori ez duen gogorik hortan sartzeko, gehiago ikusten hori marketing bezala eta ez artea bezala. Baina gero bakoitzak ez hartzen aldu artea nahi duenean gauzetan, ez? Eta beraz, gero ikusten nuen gehiago desafio artistiko bat bezala, eta batzutan oso fite egiten nuen beharrezkoa baitzen, baina gero gustatzen zidan ere ideiak bilatzea, eta bada horako plazara. Nik uste orokorrean maitut sortzea, azken finean... Edo zen esparrotan? Bai, edo zen esparrotan. Eta edo sortzea jakin gabe zer eginen dudan, edo batzutan sensazio honena dela justuki
ez dakizula ze bilatzen duzun, ez dakizula ze sortu nahi duzun, izan da dira irudi bat, izan dira musika bat, kanta bat, letra bat, baina momentu batean ari zira egiten edo, senditzen duzu amaitu duzula, zenta hori resonantzia bat dago ez, ikusten duzuna, edo egin duzunaren, eta barrenean sentitzen zenuenaren artean, eta hor zentzira amaitu duzula, gero beti hobetzen duzu, eta hori da maite dudan sentsazioa bizitzan. Azken finean, betetasun hori, betetze sentsazio hori, bete dut zerbait, ez nekien zer zen zuru hori, baina maio bete dut, eta hobetu sentitzen naiz. Oso, ondo, beti hobetzen, beti bide horretan, auto ezagutza eta auto hobekuntza horretan, balduzuela helbururik bizitzan urrengo urteetarako zerbait egin nahiko zenukena, ailegatu nahiko zenuke ona, munduaren beste aldera iritsi zara, baina beste... Amets asko ditutu handik, eta bete behar dira. Erraten duen bezala, ametsak batzu bete behar dira, eta beste batzu ez, baina ala ere izan behar dira, biskat aurreratzeko ez, izan zait beti interesgarri ametsen atzetik ibiltzea, eta lortzen badira hobe, ez badira lortzen behar bedelen antzenarazi zaitu ez, beraz ez da gaizki. Ez helbururiko ez dut, gainera ikasi dut ere azken urtetan, askotan batzutan erreitatea ametsa behinu potenteagoa dela ere, eta gertatzen zaizu hori, taitira joatea hainbeste eta eguta ez nuen ere hortaz, ere amesten ere nago, eta azken fian oso ondo pasatzen da, beraz, igual sobera lotua izan manintz nire ametsei, ez nuen gaur egun bizitzen dudan gauza unan bizitzen ere, beraz, ez dakit, ez dut helburu berezirik ora bizitzan, bai helburua da personala gehiago albizan bat bakean sentitzea ez, izate hori pixkat angustia edo stres gehien bat kentzea, baina ez, ala ere segituz gauzak sortzen, eta horretan behar pixkat kontra esan da ez. Oso ondo, gauza interesgarri asko esan dizkiguzu, oso eskuzabala izan zara, eta orain esandakoa jaso egingo dugu, eta sarrera emango diogu gure eneagrama adituari, eta berak esandako horretatik zehozer ere esan nahiko dizu zuri. Beraz, Jokin Amestoiri deituko diogu, ea zer daukan esateko. Jokin Amestoi, ongi etorri berriro ere, Jurgi Ekiza ekarri dizut. Jurgi! Urte askotarako! Adi egontzara, ezta? Dana da entzun duzu? Beti bezala? Bai, adi tentuz entzun dut. Gauza batzuk esan ditu? Gauza asko esan ditu. Asko, bai. Baina badakitu zer. Batzuetan... Kontradiktorioak izan direla? Ez dira kontrajarriak berez, pertsonak horrelakoak gara, ezta? Ertz asko ditugu. Ze gertatzen da, batzuetan pertsona batzuen erantzunak zuzenean eramaten zaitu zuzenean. Eta ez da gaurko kasua izan. Orduan, hor nik batez ere, gero esango dugu, lehenik eta behin eta ideiak argitzeko, Jurgi, bi galdera egingo dizkizut. Eta gero gainera, bakoitzean 3 aukera emango dizkizugu. Zuk, hautatu egin behar duzu. Test moduko ABC. Hori da. Eta ea zer esaten duzun, eta ea zer informazio jasotzen dugun horrekin. Ados, beraz, adi entzun mesedez. Jurgi, zinera joateko gogoa piztu zaizu. Zer ikusiko duzu? 3 aukera. A. Akziozko pelikula bat, horrelakoak maite ditut. B. Komedia arin bat, mesedez. Buruari ez dizkiot buelta gehiegi eman nahi. Momentu on atsegin bat, pasaz gero, nahiko eta soberan. Eta C. Europako film bat. Drama sakona. Jatorrizko bertsioan, jakina. Nik esagon duk eze. Banekien. Bestak ere maite ditut, baina akziozko pelikula guzi, ez dakit luzaz erantzun behar dudan, akziozko pelikula hauek gordetzen ditut egazina edo lako lekuetan begiratzeko, eta bai zinemara jaten ezenean, normalki da zerbait eder edo artea ikustera nola. Oso ondo. Ondo doa kontua. Ea bigarrena. Bigarren galdera. Lagun batzuekin kanpoan afaltzeko plana antolatu duzu. Zuk aukeratu behar duzu jatetxea. 3 aukera. A. Euskal sukaldaritza tradizionala. Zer jaten dudan argi izatea, hori maite dut. Eta horrelakoetan, sorpresak ekiditea, hobe. Betikoa, alegia. B. Asiako herrialdi bateko jatetxe bat mesedez. Txinatarra, vietnamekoa, japoniarra, ekialde urruneko jatetxeak maite ditut. C. Zalantzarik ez dut. Jatetxe italiarra.
pasta, pizza eta tiramisua. Horrekin ni zoriontsu. Asko baitu jaten, dena gustatzen zai, beraz. Ja, egunaren arabera igual, Denetara ez? bat egitut, Bai. hau bat autatzekotan, Segun nore eraman behar duzun ere, afaltzera, ez? Bai. Balintzatu nahi. Influenzia ez da izan. Bueno, B esango dut. B. Asierra, Bai. exotikoak. Exotikoa. Hori itzen un espero. Hori ez. Utziko dugu berriro erantzuten, ea hobeto erantzuten nuen. Laukietan sartzera, Ez lasai, ze lehendik egia esan bi eneatipo nituen buruan. Batzuetan gertatu zaigu, batzuetan aurreratu duguna. Eneatipo batekin argi ikusten dugu, ezta? Datorrela bat pertsonari, beste batzutan ez dago hain argi, ze joera ezberdinak izaten dira, bueno, denek ditugu joera ezberdinak, eta gaur ere horixe gertatuko da. Beraz, Jurgi, prest altzaude entzuteko Zelako buruan suspensea, daukaguna. Biak edo, azkenean Biak esango biak dituzu? Banan joango gara, baina bi eneatipo aukeratu Vale. ditugu. Vale. Beraz, presta zaitez. Lehenik eta bain, eta batez ere, bosgarren eneatiporekin bat egiten duzula, iruditu zaigu. Eta nolakoak izaten dira pertsona hauek, edo zer nolako ezaugarriak izaten dituzte portaerari dagokionez. Orokorrean zientziak gustatzen zaizkie, humanitate kontuak edota arteak. Azkarrak izaten dira, eta nahiko ohikoa izaten da euren intereseko gai horietan adituak izatea, edo izatera iristea. Bai, bueno, Izan liteke, bai, Hori izan aski liteke. zabala da definizio bezala, Bai. beraz bai, nire buru ikusia dut barnean. baina ezaugarri gehiago ere bai dituzte pertsona hauek. Nahiko lotxatiak izaten dira, orokorrean. Hori esan du. Bai, ez dute erraz konektatzen emozionalki besteekin. Batek baina gehiago pentsa dezake pertsona hotzak direla, baina egia kontrakoa da. Orokorrean sentsibilitate handiko pertsonak izaten dira. Ez dakit ere zure kasuan rock talde bateko abeslaria izatea erabakirik onena izango ote zen, bat egiten baldin baduzu ezaugarri honekin. Nik zut bat egiten dudala, eta igual hori egiten da justuki horren kontra joteko, borrokatzeko bizkat. Nire ustez, zailtasun hauek esenatokiak ematen du aukera hori, azken finean Gainditzeko, edo... joatea jendeen gana, justuki, binakako harreman hori egin gabe, eta beraz, batzutan niretako bederen erresagoa da izatea Publikoaren bost aurrean, egunen personen aurrean, baizik eta Orokorrean. bost personen aurrean, ez dakit. Interesgarri Baina patzen bai ari zarena. bat egiten dut hori hotza irudia ez da aldu da, hori dela gehiago sensibilitate handiko seinalea hori. Eta lotxaren ondorioa, eta Bai, hori. gero dut, horren kontra nitz hobeto naizela, bain naturaz edo esango nuke. Ados. Hortan naizela. Lehen egia esan aipatu duzu, elkarrizetan zer, gauza asko esan dituzu, baina adibidez duela urte batzuk etzen nukela hain erraz baiezko emango motanetako elkarrizeta bati. Askoz ere. Ados, zer gehiago esan dezakegu bosgarren eneatipoko pertsonen inguruan. Pentsamenduen munduan oso eroso goten direla, euren buruarekin alegia, eta askotan emozioekin konektatzea zailagoa egiten zaiela. Zure kasuan? Hori ere usut, betu den zerbait. Nik usut, sistema horren kontra, askotan bana zaitugu jendea pixkatola zerebralak edo burgunean egita eta sensibleak. Eta nik usut badela hor akats bat, askotan justuki burguina oso aktiboa duten jendeak, askotan dira sensible handiak eta burguina erabiltzen dute, justuki suraskir astapen batean ez dakitarako konektatzen nahien emozioekin, eta beraz behar dute burguminaren bidez, hori espikatu eta hori kompensatu, igual. Gero hori lantzen da ere, beraz nustez, nik suraski olakoan nintzen, ikasi dut demorarekin, nire emozioekin konektatzen. Horri buruz ere aipatu izan dugu, azken saioetan, ez da, azken finean ere gero eneatipo bakoitzaren barruan, pertsona orekatuago edo deseroekatuago egon daitekela. Eta askotan, urten poderioz gainera ikasten goaz, ez da, Geure joera hobetzen edo... Saiatzen gara gure buruak gero eta hobeto ezagutzen, eta askotan oreka horretara, gerturatzen gara, baina bintzat saiakera egiten dugu. Bueno, nahiko... Bai, baina... Zuk uste beste eneatipo bat aipatu behar dela, bazpa ere? Baina, gero horra adibidez elkarrizketa bukaeran ere aipatu duzu bakearen kontua. Bakea bilatzearena.
nolabait esateko hori zuretzako garrantzitsua dela, estresa ekiditzarena. Eta kasu honetan, ezagorri horiek, asko zori gehiago gerturatzen dira, 9. eneatipora, eta hori behintzat aipatu nahi genuen, ezta? Ze bada beraien berezgarria, bakea uneoro bilatzen dute, bizitzeko arlo gehienetan, eta horrekin batera, gatazka egoerak ekiditea maite dute. Zuk hori ikusten alduzu identifikatuta zure burua. Gatazka jentarak, bai. Baina gero horrek ez du absolutuki egan nahi ies egiten dela, baizik eta justuki eguneroko bizitzan antolatzen zira eta bizizira modu batean, nun ez ziren iristen egoera batzuetara, nun konfrontazioa sortzen den. Azken filan hori da ere gauza. Behar horrengatik ikasten da horretik, piskat negoziatzen, eta ondo pasatzen, ahemana zaintzen, eta hori, justuki ez iristea momentu batetara, nun tentsio hori sortzen den, eta hori ez dut sortatzen. Baina batzutan ekidi ezina da, gatazka ez? Bueno, nik orain arte... Ondo ekidi, bai? Ondo saiestu duzu? Ondo lortzen. Eta aserretu tarteka egiten alduzu, adierazten alduzu zure aserrea besteekin. Ala gehiago zuretzako barrura Seguraski gertatuko zait, eta gertatuko zait kontrolatu gabe, edo hartu gabe seguraski, beran bai, azinez, nire buruari ez diodan onartzen zerbait, ez dut, eni ez da sekuran normala eduritzen aserrea norbaiten kontra botatzea, eta hori eduritzen zait, zela normala, bauzu diretsoa aserrea izateko, baina zure buruarekiko zerbait da, eta norbaiten gainean eta bronka bat botatzat hori ez dait sekuran gertatzen, ez daiz gaiz hortarako. Gero izaten alai, agian seguraski edo nor bezala gaiztoa edo zerbait erranez, eta hori zerbait eskabatzen baitzait, baina zinez jendeak sobera berdintasun harreman batean ikusten ditut, diretsu hori hartzeko izatea norbaiti bronka bat bota, hori duitzen zait beti onartzidan zerbait. Bai, hori bada oso bederatzi. Bai, eta hori behintzat aipatu nahi genuen, baina esan duguna, batez ere agian 5. enatipoko berezitasun batzuk ikusi ditugu, eta begira bazkenean... Nahiko ondo, ez da? 5. bat bederatzi bat izateko bidean. Hori da, bai. Bidaia importantea da, ere, enatipoan, bidaia egin behar da, agian, eta enatipo desberdinetara geure honena bilatzeko. Dozen gauzaren zat bezala, seguraski ondo da identifikizar zerbait, gero identifikatuta ideia ez da dagoa egotea hortan eta ikuste hori aitzaki bat bezala. Hori ekidin behar dugu. Bakizola zaudela, hortik zer egin, zer lan egin, hortik hobetzeko. Hori da enegramaren jakinduriaren gakoa, eta ez hainbeste diagnostikatzea eta geratzea hor itxita, ez? Ez da hori gure asmoa. Ez da inoiz izan, eta oraingoan ere ez. Oraingoan, ni oso gustora egon naiz, zu zelan egon zara. Oso ondo. Ondo, bai? Zu ere bai, Jokin? Bakean. Bai, bakean zara, deno gara bakean, orduan, orain, gurtzea geratzen zaigu, berriro ere mila esker. Plazer handi bat izan da. Plazer bat izan da, zurekin hemen sofa hau konpartitzea ere. Eskerrik asko. Ikusentzulei ere agur esango diegu, mila esker zuen arretagatik, 9 eneatipo ditugu, munduan egoteko 9 modu, eta hurrengo eneatipora arte. Agur. Eneagrama podcastaren 2. denboraldia bueltan da. Begira produkzioek ekoitzi dute EITB Mediarako. Guau plataforman edo zure gustuko agregatzailean jarraitu gaitzakezu eta arpidetu.